I berdin minus bat zati x funtzioaren grafikoa kontutan hartuta adierazi honena. I berdin bat zati x gehi bat. Ez da oso argi ikusten, baino lehenbiziko funtzio hau da I berdin minus bat zati x. Hau da, jakinda, nola irudikatzen den funtzio hau, ondorio estatu behar dugu nola irudikatuko genuke beste funtzio hau. Bat zati, I berdin bat zati x gehi bat. Bueno, ariketatxo hau egiteko aurrena abiatuko gea hemendik eta ikusiko du nola daun, nola irudikatzen den I berdin bat zati x. Eta gero pasako gea hemendik honea. Hau da, erdi pauso bat edo horrelako zerbait egingo dugu. GeoGebraren bitartez, irudikatuko dut I berdin, ematen digutena, minus bat, zati x, dakigunez, kan negatibo izateagatik, funtzio hau irudikatuta egongoa, bigarren eta laugarren kuadrantetan. Ikus dezagun, irudikatzen dugu, eta pentsatzen dugun genuen bezala horrela da. Bigarren funtzioa da I berdin bat zati x. I berdin bat zati x goikoarekin konparatuta izango da berdina, baino ez bigarren eta laugarren kuadrantetan irudikatuta, baizik eta lehen eta hirugarren kuadrantetan. Bai ezatzen dugu, eta lortzen dugu berdez adierazitako funtzioa. Bukatzeko, pasako gea, I berdin bat zati x funtziotik I berdin bat zati x gehi bat funtziora. Dakigunez, hemendik honea pasatzerakoan, nola gehi bat erantzi diogu, funtzio guztia muituko zaigu, trasladatuko zaigu. Unitate bat ezkerraldea. Hau da, funtzio hau izango da hau bezalakoa, baino dena muituta unitate bat ezkerraldea. Konprobatuko dugu. I berdin bat zati x gehi bat. Kenduko dut lehenbiziko funtzioa, izkutatu ingo dut. Berdez dagoena da I berdin bat zati x, eta orain irudikatuko dugu I berdin bat zati x gehi bat. Eta ikusten dezuen bezala berdina dira, baino muitu da unitate bat ezkerraldea.